Bai. Bai. Sorte txarraren imanaren efektua dauka. Itxasora joan osabaren ontziarekin, motorra ondatu eta antxe gelditu ziren itxaso zabalean irratitik deika sos, haien bila noiz etorriko. Aizkorri elurtura joan lagunekin eta galdu. Nola itzuli ezekitela. Ez bazpare behiratuko zapaian gaur. Badago paella mota bat itxasoa eta mendia esaten zaiona. Horrelakoa da. Oso gustuko ditu biak, mendia eta itxasoa. Sakrilegoa da Ondarroan, marmitakoa jolako oso atxekin. Ondarroko penalti jatetxe mitikoan legatzen borra daztatua ote dagoen ez dakigu. Igual adinagatik ezen iritsiko. COVID-19 pandemia iritsi arte, ezekien zertzen arrandei batean arraina erostea. Nola jakingo zuen familian 3 itxasontzi edukita? Nahikoa zuen osaba izabei bisita egitea, saskia bete arrain etxera eramateko. Leharti bai mutrikoko hitzan hasi zuen kazetari bilbidea, eta handik berriarain zuen jauzi. Berrian, mundua zailean eta lehendabizi eta ekonomian gero. Horrekin batera paraleloan 2010 eta 2015 bitartean Kataluniako vanguardiarekin batera banatzen den estilos de vida aldizkarian kolaborazio finko bat eduki zuen. Barcelonan ikasi zuen katalana eta Bolonian italiera. Inglesare ondo menderatzen du. Eta Ondarroan egiten den hizkuntza hori, euskararekin antza handia daukana, hori ere egiten du. Egina dauka ikerketa bitxia bezain interesgarria. Ondarrako gazteek euskaraz ari direnean, ingleseko hitzak sartzeko hartu duen jarrera aztertu zuen. Eusklix. Oso gertutik landu zuen Greziako krisis ekonomikoa eta soziala, eta berria bidalita Atenasera joan zen batean, orduan horren ezagunetzen Ada Colau aktibistarekin egin zuen topo. Erradazioa iritsi eta horrela esan zien ekonomia saileko kidei. Oso persona interesgarria da, Colau. Asmatu zuen alkatea da. Erraxatzeko teknikak gustoko ditu, beharko gure etxean. Eta kazetaritza bezain trebea da, tiramisuak egiten. Donostiako Orfeoian Urte Parate zaritu zen kantari. Gurekin dagoen Jon Ferrandez hori guztia eta askoz gehiago da. Arratsaldeon ongi etorri, Aleka bildumaren 9. liburaren aurkezpenera. Zer da Aleka? Aleka 3 etxek, elkarrek, jakinek eta berriak sortutako kazetaritza liburuez osatutako bilduma. Kazetaritza luzea deitzen dugun kazetaritza lantzen du Alekak. Lasaia eta landua aldi berean aktualitateko gaiak. Eguneroko kazetaritza presazkoan egin ezin diren lanak sustatu nahi ditu Alekak. Kazetaritza oinarri hartuta kaleratu ditu Alekak 8 liburu orain arte. Gaurkoa 9. da. 8 liburuak Nafarroko gobernuan osaketa 2015ean, aurreko aldiz 3 alderdiek osatu zuten ura, gobernu ura osatu zeneko barruko kontuak kontatzetu, hizkuntza politikaen azterketa eta etorkizuneko asmoak, 2. 3. Trump Ameriketako Estatu Batuaren presidentearen fenomenoa, Ekialde Hurbileko eta Arabiarra herrietako udaberritako altxamenduak, etaren argamagatzea, alardeak Irun eta Hondarribian, Carlos Garaikotxearen biografia eta 8. Sanfermietako taldekako bortxaketa. Zein bere alorrean liburu bikainak 8. 9. libura aurkezten dugu gaur, Korkotosan undiko gaia jorratuta, pentsioak. Eskerrak eman ezkigu Joni libura egiteko proposan egin eta baiezkoa azkar eman zigulako. Xetasunetan sartu gabe, libura aletzea bere lana da, libura oso gorkoa da. Interes handiko gaia era koralean landu du askorekin, aditu askorekin, izan pentsiodunak, unibertsitateko irakasleak eta gizarte taldetako adituak. Horietako batzuk areto honetan daude. Pentsioi buruzko petilaruz bat ondu du. Berriako reportajeak eta elkarrizketak landu dituen maisutasun berarekin. Testuak eta grafikoak egoki tartekatuta, grafikotako egilea mendako gure artean josean, ezinbesteko liburua ondu du pentsioi buruz ez zeozer baizik eta asko jakinei duenarentzat. Buka bezadan, behingoz. Ongi etorri berriro denok, aretoan zaudetenak eta etxetik streamingan segitzen aritzen detenak. Jon, zureak dira hitza eta jendearen arreta. Eskerrik asko. Bueno,
nik liburua pixkat hitzaldi forman ahaleginduko naz aurkezten gaur. Xehetasun handia egiten ez naz sartuko, horretarako liburua daukazue. Lehenik eta behin eskertu nahi nuke, Martxelok esan daben moduan, liburuan parte hartu duzuen non eskuzabaltasuna. 40 bat lagunekin hitz egiteko aukera izan dut, hien iritziak eta ikuspuntua jasotzeko, eta bizkat elkarrizketa horien gainean ardaztu da lana, ezta? Orduan, bueno, eskerrik asko zuen eskuzabaltasunagatik. Eta gero, bueno, gaur asmoa da hemen liburu aurkeztea eta liburuaren gako edo liburuan jasoten diren eztabaida nagusiak bizkat zeintzuk diren esplikatzea, ikusteko liburuak zer eskaintzen duen. Eta nik hitzaldia amaitzen dudanean aukera edukiko duzue nahi izan ezkero bentzat, komentariro bat egiteko edo hitza hartzeko, eta horrela, liburuaren azpititularra ere erabilgarritasuna emango diogu, eztabaida sozialerako, eztabaidarako gakoak emate balako bizkat liburuaren helburua. Liburua egiteko proposatu zidatenean, helburu batzuk zehaztu nituen hasieran, eta pixkatzen galdera hauei erantzutea, zergatik eta zelan. Alde batetik, helburua zen, pentsio publiko duinen aldeko mugimendua zer dan, zergatik sortu dan, eta zelan funtzionatzen duen, edo zer eskatzen duen ezagutzea eta ulertzea. Mugimendua bai Hego Euskal Herrian eta bai Ipar Euskal Herrian, ze liburuak ikuspegi nazionala daka. Eta gero baita ere, pentsio sistemen krisia deitzen den hori ez, pentsio sistema publikoen bideragarritasun ekonomiko hori, esaten dana zalantzan edo kolokan dagoela ez, ulertzea zer dan, ze sustrai dituen, zergatik dagon zalantzan, eta zelan aurre egin diezaiok egun horri. Eta azken baten, guzti hori kontuan hartuta, pentsioen inguruko erronkak eta gakoak biltzea zan asmoa. Liburu hau ez da errezeta liburu bat, errezeta magikorik hemen ez dago, baina eztabaidagai nagusiak eta erronkak bentzat jasotzea zan helburua. Liburuaren abiapuntua da ikuspuntu panoramiko bat, gizarteko adin eta sektore guztietara zabaldutako eztabaida konplexu bezala hurbildu naiz pentsioen auzira. Pentsioen auzia da ongizate estatuaren oinarrietako bat da, askotan esaten da zarren kontu bat dela, baina ez da zarren kontu bat, gizarte osoaren kontu bat da eta gazteon auzia ere bada. Beraz ikuspuntu panoramiko bat dauka eta jendearekin hitz egiten hasi nintzenean, konturatu nintzen ezinbestez gai asko gurutzatzen zirela eta gai horiek ere jorratu behar zirela ez. Eta pentsioi buruz berba egiten hasita, berba egiten genuen lan merkatuaz, sexuen araberako lan banaketaz, zaintzarako eta gizarte babeserako ereduez, fiskalidadeaz, aberastasunaren banaketaz, ez? Azkenean dena lotuta dagoelako. Eta, abiapuntu moduan, liburuaren abiapuntu moduan, txinparta soziala aukeratu nuen. Hego Euskal Herrian, hemen ikusten duzuen karta hau da Fatima Bainezek pentsiodunei bidalitako gutuna, 2017ko urte amaieran, 2018ko hasieran. Esan ez, urte hortan zelan gaurkotuko zen pentsioa eta 0,25 minimori iragarri zuen 5. urtez jarraian. Orduan hor haserre bat piztu zen eta astelenero plazetan presentzi sozial bat agertu zen eta hor gorpuztu zen pentsiodunen mugimendua edo gaur egun bezala zautzen duguna. Aurretik ere bazeuden elkarteak, bazebiltzen lanean, baina esan dezagun mugimendua gorpuztu orduntxe egin zela ez. Eta iparraldean aldiz pasaden abenduan, abenduaren 5ean greba eta mobilizazio aro bat zabaldu zen. Macron presidenteak proposatutako erretreten erreformaren harira ez. Proposatzen zuen puntukako sistema bat eta Frantziako gizarte segurantzan dauzkaten 52 erregimen horiek ezabatu eta bakarra jartzeko helburuarekin ez. Orduan, bi txinparta hauek dira abia puntua, bi erreakzio dira, bat 0,25ari, bestea Macronen erreformari, bi eredu ere bai ez, neurri baten,
hegoaldean 2 urtez ikusi dugu batez ere pentsiodunak ibili zaretela eta ibili direla mobilizazioetan, antolakuntzan, ez horren beste langileri aktiboa eta ez horren beste sindikatuak. Iparraldean aldiz, pentsionista gitxi ibili da kalean eta sindikatuak eta langile aktiboak ibili dira, ez? Orduan, bazegoen aukera pentsatzeko hasiera batean iparraldean mobilizazioak ari zirela etorkizuneko pentsioen defentsan eta hegoaldean aldiz gaurko pentsioen defentsan, ez? Ez horren beste etorkizunera begira. Baina ikuskera hori murritza izango litzakela esplikatzen du liburuan Luis Sanzo. Luis Sanzo da Jaurlaritzako Enplegu eta Gizarte Saileko estadistika eta arduraduna teknikaria. Eta berak Bizkaiko efektuaz berba egiten du hegoaldeko kasuan, esateko hegoaldeko mobilizazioak ere badutela etorkizunera begirako ikuspegi bat, ez? Honela esaten du, nire hipotesia da prebentzio mugimendu bat dela hemengo ere, hegoaldeko ere. Iraganeko esperientzia historikoan oinarritutakoa eta nolabait ahalegintzen ari dena bizi baldintza duin batzuk bermatzen etorkizunerako. Oraintsu erretiro hartu duten horiek nolabait badakite berriz ere bizi dezaketela krisi eskema bat. 1980ko hamarkadan langile eta langabe zirela bizi izan zutenaren antzekoa. Ikusten dute gerta daitekela pentsioak igo ez, baizik txikitzea. Orduan bera bizkat esaten dena da ez dela kasualidadea hegoaldean bereziki Bizkaian eta bereziki Bilbo handiaren inguruan indar handia izatea mugimenduak, ez? Hain zuzen ere hortxe 80ko hamarkadan bizi izan zutelako krisia gogorren eta memoria historikoa bat badagola belaunaldi hortan eta horiek ari direla ez bakarrik gaurko pentsioen defentsan, baizik eta etorkizunaren defentsan ere bai, ez? Beraz, esan bezala, erreakzio zehatzak dira jatorriz, baina sakonagoko arazoak jorratzen dituzte, ez? Pentsioen inguruan dagoen sakonagoko arazoak. Sakonagoko arazo horiek ulertzeko behar bada interesgarria da, gaurko pentsiodunen argazkia erreparatzea eta biharko proiektatzen dana konparatzea, ez? Zehor paradoja batzuk agertzen dira. Hau izango litzake gaurko argazkia pentsiodunena. Irudi horretan agertzen direna da Euskal Herriko erretiro edo jubilazio pentsioak diru kopuruka. Ilun kolorez dagoena da 1000 eurotik berako pentsioak dira. Beraz, hor, goian ikusten dana hori da, Euskal Herri osoan erretiro pentsioen 140 inguru 1000 eurotik berakoak dira. Diferentzia dago iparraldearen da hegoaldearen artean. Iparraldean 130 inguru dira eta hegoaldean 140 inguru. Beraz, gaurko argazkian ikusten dugu badaudela pitzadura bat muga artekoa. Bi eredu dira, Frantziako gizarte segurantzarena eta Espainiakoana, eta hor lehenengo diferentzia ikusten da. Beste pitzadura, sexu artekoa izango litzake, hemen emakumeak daude bigarren zutabe honetan, da gizonak behan, eta argi ikusten da, emakumeek erretiro pentsiak askoz apalagoa jasotzen dituztela gizonak baino. Baina hemen ere aldea dago iparraldearen da hegoaldearen artean. Iparraldean erretiro jasotzen duten emakumeen 130 inguru, 1000 eurotik berako horratzen ari dira, eta hegoaldean 130 inguru. Beraz, lehenengo begikolpean bi pitzadura, muga artekoa eta sexu artekoa. Argazkia okerragoa da, alargun pentsioei begiratzen badiegu. Alargun pentsioak gehienak, 157 emakumeak dira, eta 10-tik 8-tik 1000 eurotik berako horratzen dute. Eta kasu honetan ez dago alderik iparraldearen dago aldearen artean. Bueno, argazki hau ikusita, aurreko argazkia, biharko argazkia irudikatzen hasita, esaten digutena da sartze demografiko baten gaudela, eta hemen ikusten dugu demografiako piramidea, ezta? Kolore argiz dago 2000 garren urtean Euskal Herrian zegoen piramidea, eta kolore ilunez 2030erako aurre ikusten dena. Biztanleriaren 128 75 urtetik gorako izango da, 2030ean Euskal Herrian. Eta beraz, bueno, honen arabera, pentsiodun gehiago egongo dira. Logikoak esaten du, diru gehiago erabili beharko dela pentsioak ordaintzeko. Baina aurreikuspenak kontrako esaten du, Europako batzordeak kalkulatzen du, diru gutxiago erabiliko dela pentsioak ordaintzeko, nahiz eta pentsiodun gehiago egon. Frantzian adibidez, gaur egun 1,15, barne produktu gordinaren 1,15 erabiltzen da pentsioa pagatzeko, eta etorkizunera begira, 2030erako 1,12ko gastua aurreikusten da, hau da, gutxiago orain baino.
eta Espainian ere 13% inguru gastatzen da gaur egun, eta 11% espero da gastatzea. Hau da, esaten digute pentsiodun gehiago gongo direla, baina esaten digute diru gitxiago erabiliko dela pentsioa pagatzeko. Ekuazioak erraza dirudi, horrek esan nahi du, pentsioak bat txikiagoak izango direla, ez? Eta Europako batzordeak berak kalkulatzen du, Espainian adibidez, pentsioak batez beste 13-17 inguru jetxiko direla, eta Frantzian 10% inguru, ez? Hemen agertzen dana, horratzetik ez duzu ikusiko, segurazki. Gaur egun ordezkatze tasa da azken soldataren eta lehengo pentsioaren arteko aldea. Espainian gaur egun adibidez 1,78koa da. Hau da, azken soldatan 1.000 eurokoa bada, geratzen zaizun pentsioa 788 euro ingurukoa da. Hau betetzen bada, eta hau da gaur egungo erreformak eta kontuan hartuta, etorkizunean 1.000 euroko soldata daukan pertsonak jasoko luke 450 euroko pentsioa. Hau da, 13-14 jetxiko litzateke, ez? Orduan pixkat kontraesana hori da, datu demografikoek diotena eta aurreikuspen ekonomikoek esaten dutena. Ze aterabide daude hemen? Bueno, nagusiki liburuan konsultatuta eta ekonomistakin eta bi dira, gastuaren murrizketa alde batetik eta beste alde batetik diru-sarrerak handitzea eta dibertsifikatzea, ez? Gaur orain arte azken hamarkadetan egin diren pentsio erreformak batez ere lehengo puntuan zentratu dira, gastuaren murrizketan. Behar bada hor, salbuespena Frantziako CSG edo zerga izango litzake, horrek zerga berezi bat sortu zuten diru-sarrerak handitzeko gizarte segurantzarentzat. Baina orokorrean, bai Espainian da Frantzian egindako erreformak gehienak gastua murrizteko izan dira. Eta gaur egungo pentsio berriak ja ikusten da nola ari diren jaisten, batez be 2015-etik aurrera, poliki-poliki jaisten. Liburuan errepaso bat egiten da, azken hamarkadetan bai Frantzian eta bai Espainian zer reforma egin diren eta zer eragin izan duten. Aterabideen bigarren puntua izango litzake diru-sarrerak diversifikatzea eta handitzea, eta nik hitz egin dudan ekonomista eta gizarte segurantzako adituek hemen jartzen zuten fokua, ez? Alde batetik ekonomikoki bideragarria ikusten zutelako, eta beste alde batetik sozialki ere desiragarria izango litzakelako. Ze aurretik planteatzezanak bermatuko luke jasangarritasun ekonomiko, baina sozialki oso zalantzagarria da, sostengarria izango litzatekeen, ez? Pentsioak horrenbeste jaistea. Beraz hauek zentratzen dira sarrerak dibertsifikatzeko eta handitzeko aukeretan. Eta batzuk aipatzen dituzte. Orain xehetasunetan sartuko, liburuan aipatzen dira, baina aipatzen dute besteak beste, kotizazio sozialak igotzeko aukera egongo litzakela, puntu batzuk igotzeko. Beste gauza bat aipatzen da dena da, kotizazio sozialen oinarria zabaltzeko aukera dagoela. Kotizazio sozialak langileen soldatan oinarritzen dira, eta hauek plantetzen dutena da, enpresen balio erantzia edo enpresen irabaziak ere kontuan hartzea, ez? Batez ere, lan merkatuaren automatizazioaren ondorioz eta ze gaur egun edo etorkizunean gerta daiteke enpresa potente batek edo enpresa handi batek fakturazio ona eta irabaziak izatea, baina langile gutxiagorekin automatizazioari ezkerrez. Kasu horretan, gizarte segurantzak diru-sarrerak galduko lituzke langile gutxiago direlako. Baina hauek esan bezala kotizazio sozialen oinarria zabalduko balitz, hor gizarte segurantzak ez luke horren beste galduko eta diru-sarrerak handitu egingo lituzke. Eta lehengo puntu horretan aipatzen duten beste aukera bat da, gizarte segurantzaren gastuak arrazionalizatzea. Ze gaur egun gizarte segurantzak egiten dituen gastu batzuk ez dira pentsioak ordaintzeko. Kotizazioetatik jasotako diru hori guztia ez da pentsioak ordaintzeko erabiltzen. Gastu batzuk dira gizarte segurantzako administrazio gastuak ordaintzeko, lantaldearen gastuak ordaintzeko, edo gobernuak enpresei eta ematen dien diru laguntza edo tarifa laguiek subentzionatzeko. Orduan, gastu horiek arrazionalizatuta, aurrekontuen bidez pagata ere, diru-sarrerak gehiago aurreikusten dituzte. Eta hori nahikoa espalitz, edo horrekin nahikoa espalitzak izango, aurrekontu publikoen bidez ere beharrezkoa denean pentsioak laguntzeko aukera ikusten dute. Eta hori azken batean izango litzateke zergak erabiltzea kotizaziopeko pentsioak ordaintzeko. Barkatu,
zergei buruz ere hitz egiten da liburuan, aberastasunaren baraketari buruz hitz egiten dute liburuan. Nabarmentzen dute importantea dela kontuan eukitzea soldaten pisua barne produktu gordinean, ez? Esan dugun bezala, gizarte segurantza oinarritzen da, gizarte segurantzaren diru-sarrerak oinarritzen dira batez ere soldatetan. Eta joera da, soldatek barne produktu gordinean daukaten pisua txikitzea azken hamarkadan, ez? Horri Espainiako datua da, 49tik 45 jaitsieela, baina goaldean ere antzekoa da joera. Gero, zerga presioari buruz ere hitz egiten da liburuan, zutabentan ikusten da zerga presioa zelakoa dan Europan, Euskal Herriko lurraldeak hemen behan daude, Europako batazbesteko presio fiskalaren azpitik, beraz, Frantzia aldiz hemen goian dago. Beraz, aipatzen dute badagola aukera, hemengo zerga presioa Europaren mailara igozkero, diru gehiago biltzeko eta besteak beste pentsioetarako erabiltzeko, ez? Hegoaldean 6.700 milioi euro inguru batzeko aukera egongo litzatekeela, elak egindako kalkuloa da. Eta gero kalkulo bera erabilita, Espainian 50.000 milioi inguru edo alko lirateke jaso, ez? Esate baterako gizarte segurantzaren defizita 19.000 milioi inguru hortan dabil, beraz, diru hori nahiko izango litzake berez, ez? Baina gauza bat da paperaren gainean zenbakia jartzea, eta beste gauza bat da realitatean hori gauzatzea. Aukerak aipatzen dituzte, baina zailtasunak ere bai. Ignacio Zubiri HUko Ogasun katedranak esaten du, egia da iruzur fiskal handia dagoela, egia da tartea dagoela gauza askorentzat, baina uste dut ez dagoela inon hori egiteko borondatea eta gaitasuna daukanik. Eta gero, honen arira, Angel Toñak Eusko Jaurlaritzako sailburu hoiak aipatzen du soziedade zerga adibidez, ez? Presioa igotzeko aukera egongo litzatekeela, baina esaten du kontestu globala hartu behar dela kontuan, eta Europan ogasun asko daudela, lehi handia dagoela ogasunen artean, eta behar bada zerga tipua igota, balitekela diru-sarrerak txikitzea iesagatik, ez? Eta horren berak defendatzen du Europa mailan ogasuna harmonizatu beharraren inguruan. Eta, zergaren inguruan naiz xehetasun gehiagotan sartuko. Beraz, hasieran esaten nuena, ez? Fokoa non jarri aterabideetan, fokoa non jarri sarreretan edo gastuetan. Honen arira, Unai Martin, EHUko soziologoak honako aipatzen du. Argudio demografikoak soluzio batzuk planteatzen ditu, pentsioak sostengatu ahal izateko, baina soluzio horiek alboratu egiten dute errealitate jakin bat, eta ez dute aintzat hartzen kotizazioen arazoa ez dela arazo demografiko bat, ez dela jendea falta lan egiteko adinean, baizik eta lanpostuak falta direla. Askotan esaten dalago, pentsioduna asko daude, eta berak adibide moduan datu bat ematen du, ez? 2009an, Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez, kasi kopuru bera zan pentsiodunena, 75 urtetik gorako jendearena, eta soldatapeko lanik gabe zegoen jendearena. Beraz, pixkat da, fokoa non jarri, ez? Hor jartzen dute eztabaida. Eta bideragarritasun ekonomikoarekin beste kontzeptu interesgarri bat lotzen du, Unai Martinek, eta da legitimitate sozialarena, ez? Esaten du, bai osasuna eta bai pentsio sistema bezalako zerbitzu publikoak legitimitate sozialaren bidez bermatzen direla. Berak esaten du, sozialki argi daukagun bitartean eutsi egin nahi diogula hala osasun sistema universal, doako eta kalitatezko bat, nola pentsio duin bat izateko eskubideari, orduan erraza izango da bi sistemok jasangarri egitea. Ahatik, jasangarritasunik ezaren ideia zabaltzen bada, naiz eta ideia faltsuetan oinarritu, txikituz joango da sistema horien legitimitate soziala ere, eta azkenean sistema ez da jasangarri izango, ez duelako izango behar adineko babesik. Beraz, babes sozial horren garrantzia aipatzen du berak, eta bai iparraldean da bai hegoaldean dagoen pentsiodunen mugimendua bada babes sozialari sustatzeko indar sozial bat, ez? Gero liburuan, aipatzen dira pentsioen inguruan zer edo den munduan, batez ere oinarri-oinarrian bi dira, pentsio sistema publikoa da bata eta pentsio sistema pribatua bestea. Pentsio sistema publikoa tradizionalki oinarritzen da belaunaldi arteko solidaritatean,
eta pay as you go, inglesez esaten duna, edo sartu ala gastatu banaketa ereduan, ez? Gaurko langileek ordaintzen dituzte, gaurko pentsioak, eta kotizazio horiei esker, gaurko langileek etorkizunerako eskubide bat irabazten dute, suposatzen dalako, etorkizunean ere egongo direla beste langile batzuk, eta edo beste aurrekontu batzuk pentsioiek pagatzeko. Orduan, sistema publikoan zeharkako soldata edo soldata sozializatu bat izango litzateke kotizazioa. Pentsio pribatuan aldiz, norbanakoaren kapitalizazioan oinarritzen da, hau da, gaurko soldataren zati bat gordetzen da, etorkizunean nik soldatori, diru hori erabiltzeko, ez? Orduan, kasu hortan, kontzeptualki soldata geroratu bat izango litzateke. Gero ereduak mistoak eta egon daitezke. Ereduen ibilbide historiko bat ere errepasatzen da liburuan, eta soziologak eta aipatzen zuten itun sozialaren garrantzia. Bigarren Gerra Mundiala eta gero Europan zelan oinarritu ziren gizarte segurantzak eta itun sozial horretan, ez? Ezberdinen arteko itun sozialean, itun politiko, sindikal, garrantzitsu bat izan zela, ez? Gero, 30 urteko ibilbidea eta gero, 70 eta 80ko hamarkadan hor beste olatu bat, joera global bat nagusitu zen, eta joera hori zen pentsio publikoak pixkat ahultzeko eta pribatuak sustatzeko, ez? Eta hor interes ekonomiko handiak daude, batez be, pentsio funtz erraldoien aldetik eta behar bada, eredu paradigmatikoena da Txilekoa, Txileko eredu pribatua. Pinotxeten garaian privatizatu zuten sistema osoa, eta gaur egun ere alaxe jarraitzen du. Gogoratuko zarete, pasaden udazkenean mobilizazioak piztu ziren Txilen, eta besteak beste pentsio txiki horiek ziren arrazoietako bat, ez? Gitxi gora bera hilean 200 euroko horatzen dituzte pentsiotan Txilen. Eta gero beste hori da muturreko eredu izango litzateke, baina Europa iparraldean ere eredu mistuetara joda, azken hamarkadetan, eta liburuan aztertzen dira batzuk. Kasu horietan, eredu publikoa modu apal baten mantentzen dute, eta osatzen da eredu pribatuekin. Normalean, enpleguarekin lotutako pentsio pribatuak izaten dira, negoziazio kolektiboaren bidez, sindikatuek eta patronalak adostutakoak. Eta itun sozialen oinarrietara bueltatuz, soziologoak aipatzen zuten importantea dela gogoan izatea baita ere ze bi oinarri zituzten, ez? Itun sozial horiek gizonezkoen soldatapeko lanean oinarritzen ziren eta familia eredu tradizionalean. Importantea da beste esplikatzen duelako gaur egungo pentsioen arrakala hori, ez? Hego Euskal Herrian emakumeen pentsioak 19% txikiagoak dira, eta soldata arrakala 1,4koa da Euskal Autonomia Erkidegoan. Azken baten, kotizaziopeko eskubidea dira pentsioak, beraz, ordain ekonomikorik gabeko lana, nolabait zigortu egiten da, ez? Eta horren atzean dagoena, liburuan esplikatzen dute da, eredu mediterranearra. Azken baten, zaintza lanen 186 familien bitartez egiten zen 2016an Euskal Autonomia Erkidegoan, seme-alabak zaintzeko eszedentzien 1,3 ere emakumeak hartzen zituzten, eta zenitartekoak zaintzeko eszedentzien 1,2 ere emakumeak, ez? Lan egiteko adinean eukitako ibilbide horrek, gero reflejoa dakar pentsioa jasotzerakoan. Hau da, gizarte segurantza azken baten da, gizarteko egituren eta gizarteko desoreken ispilu bat betikotu egiten dira, ez? Eta honen inguruan, esplikatzen du Joseba Zalakainak adibidez, honela esaten du, iparraldeko estatuek, Europa iparraldeko estatuek, gehiago bultzatu dituzte zaintzareko zerbitzu profesionalizatuak, finantzak eta publikokoak. Ostera, herri mediterraneoetan aukera nahiko argi bat egin dugu, neurri batean zaintzaren karga familiari emateko, eta familiak ezin badu migrantei, gehienak latinoamerikarrak eta emakumeak. Aukera horixe da, eta gainera, laguntza ekonomikoak ematen ditugu hori posible egiten dutenak. Hemen gurutzatzen da, pentsioekin batera, zaintza eredua, ezta? Zaintza eredua eta sektore feminizatuetako langileen prekarizazioa. Nekane Berriotxoa, honeka plataformako kideak ere, gai horren harira, honako esaten du. Zaintza pribatua sustatzen ari dira, administrazioari buruz ari da, baina bakarrik biziten pertsona bati 800 euroko txeke bat ematen badiote, zer egingo du horrekin 24 orduko arreta behar badu. Gitxienez 3 pertsona behar ditu zaintzaile,
Eta gero, kate bat da, 800 euro dituen pertsona horrek zelan pagatuko dio ordainduin bat zaintzaileari, ezin du. Hark ere bizi egin behar du, eta orduan hor zapalkuntza gertatzen da emakumetik emakumera, ez? Orduan hemen berriro zaintzaren ardatza gurutzatzen da. Zaintzarena eta mendekotasunarena pentsioekin batera. Pobreziaz ere berba egiten da liburuan, eta hemen ikusten dituzuen irudi hauek dira pobreziaren datuak adintarteka banatuta. Goikoa da Ipar Euskal Herrikoa, eta behan dakozue Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa ezkerrean, eta Nafarroa eskuman. Ikusten dana da, lehengo begikolpean, zenbat eta zarrago, orduan eta pobrezia gutxiago dagoela. Zenbat eta gazteago, pobrezia gehiago. Eta hemen ondorio estatu dezake norbaitek, pentsiodunak hobetu daudela langileak baino. Baina behar badego interesgarriagoa da jabetzea sistema publikoak, pentsio sistema publikoak ze importantea da, babes hori eskaintzeko eta pobreziari aurre egiteko, eta aldiz lan merkatuaren egoera nola reflejatzen da, pobrezia datuetan. Joseba Zalakainek esplikatzen du, garai batean, pobrezia adinaren arabera hartuta, pobreziaren marrak bat marrasten zuela, umeak eta zarrak ziren pobreanak, eta langileak ez horren beste. Orain zenbat eta gazteago, orduan eta pobreago. Eta hemen gurutzatzen da lan merkatuaren ardatza. Gero liburuan eskumenei buruz ere hitz egiten da. Pentsioa gizarte segurantza estatu eskumena da bai Frantzian eta bai Espainian, baina Euskal Herrian badago aukera eta hegoaldeko bi estatututan jasota dago gizarte segurantzaren erregimen ekonomikoaren kudeak eta jasotzeko, da badirudi Euskal Autonomia Erkidegoan etor daitekela. Horri buruz hitz egiten da liburuan, eta eskumenen arira hainbat eztabaida agertzen dira. Hitz egin dut alderdi gehienekin, eta hor eztabaida dago Espainiako kutxa bakarra hautsi beharrote den ez den, erregimen ekonomikoaren kudeaketa hori, adibidez EAJak eta EH Bilduk ikusten dute pauso bat bezala, estatu erraminta bat lortzeko errodaje bat bezala, eta aldiz beste sindikatu batzuk gainditutako marko bat bezala ikusten dute, ez dakarrelako eskumen legegilerik, orduan hor eztabaida daude. Eta gero hegoaldeko pentsio sistemaren balizko defizita ere aipatzen da liburuan, Espainiakoak bezala defizita izango luke, baina defizita hori nola erantzun ere aztertzen da pixkat. Eta gero eskumenekin jarraituta 1.080 euro, hori bihurtu da hegoaldeko pentsiodunen mugimenduaren ikurretako bat, pentsio minimo hori, oinarritzen dana Europako karta sozialean. Proposatzen dutena da RGIaren edo diru-sarrera bermatzeko errentaren bidez 1.080 arte pentsioak osatzea, Nafarroaren kasuan errenta zergaren bidez. Hemen ikusten duzue gaur egun 14.000 pentsiodune jasotzen dute osagarri bat, 776 euro arte, eta 46 milioi erabiltzen dira horretarako, baina 1.080 eurotik bera egongo lirateke 207.000 pentsiodun, eta RGIak igoko balu kopuru hau 1.080 150 eukiko lukete aukera hori jasotzeko, RGIaren baldintzak mantenduta. RGIak kontuan hartzen ditu bizikidetza unitateko diru-sarrerak, ez bakarrik norbereak. Beraz, horrek suposatuko luke gastua 850 edo 900 milioi igotzea. Batzuntzako egingarria da, beste batzuntzako hori ez da asumiblea. Eta beraz, eztabaidak sortzen dira 1.080 euroko pentsio minimo horren inguruan ere bai, ez? Adibidez, gutxieneko soldata baino handiago izatea, ez dute oso ondo ikusten, adibidez, komisiones de UGT sindikatuek, gaur egun hegoaldean 950 euro da gutxieneko soldata, beraz, 1.080ko pentsioa horren gainetik egongo litzateke, eta hori ez dute ondo ikusten. Gero beste eztabaida bat, honen inguruan, liburuan jasotzen dena da, eskubide individuala izan beharko litzateken 1.080 edo bizikidetza unitatea kontuan hartu beharko zen, gaur egun hartzen den bezala, RGIan. Eta, behin pentsio minimoaz hitz egiten hasita,
planteatzen da beste gai bat. Ez ote dan etorkizunera begira, oinarrizko errenta bat edo errenta universal bat sortu behar, ez? Eta horren inguruan ere eztabaida badago, eta 3 adierazpen aukeratu ditut, ikusteko pixkat nondik dudan eztabaida, ez? Ignacio Zubirik, EHUko irakasleak esaten du, zer nahi dugu pentsio sistema arduratzea erretiro hartu aurreko bizimaila mantentzeaz, ala pobreziaren kontra egiteaz. Nire erantzudena da, ez duela pobreziaren kontra egin behar. Horretarako, diru-sarrerak bermatzeko errenta daukagu. Oreka bat bilatu behar da, nahi dugunaren eta aldugunaren artean. Nik uste dut, nahikoa zentzuzkoa dela, daukagun diru-sarrerak bermatzeko errenta, herrialdeak ordaintzeko daukan gaitasunari erreparatuta. Angel Toñak ordea, etorkizunera begira, bai ikusten du aukera edo behar izana, oinarrizko errenta batera juteko, ez? Eta honela esaten du, postenplegu gizarte batean bizi gara dagoeneko, lehen soldata batek bermatzen zituen pertsonaren minimoak, orain hori ere ez dago hain garbi. Luzera begira, uste dut eskubide unibertsal batera joan beharra egongo dela, herritar guztientzako oinarrizko errenta bermatu orokor batera, eta pentsiodunentzat ere bai. Eta gero, Amaia Perez Orozko ekonomistak honi buruz gaineratzen du honako hau. Arrazoi asko daude errenta unibertsal bat planteatzeko, baina uste dut proposamen horrek sarri pentsioen eztabaidak mailan gainean jartzen dituen arazo guztietatik ihes egiteko balio izaten duela. Eskubideak finantzatzeko dirua kotizazio sozialetatik ala aurrekontuetatik atera beharrote den, norrari den poltsikoratzen lanaren eta kapitalaren arteko banaketaren irabaziak, sexuaren arabera banatutako lanen auzia, solidaridade printzipioa ala kapitalizazio individuala nahi ote dugun. Bueno, ikusten da, debatea bentsat badagola, ez? Eta iritzi ezberdinak daudela. Eta amaitzeko, liburuaren azken ataletan pixkat aurrera begira jartzen da, eta gogoeta batzuk aukeratu ditut, alde batetik belaunaldi arteko itun berri batez hitz egiten dute, aditu batzuek. Feminismoaren indarraz eta lankidetzaz, epe motz eta luzeko neurri ez, pluraltasunaren kudeaketaz, mugimenduaren barruko pluraltasunaren kudeaketaz, eta mugimenduak dauzkan 3 indargunez. Bakoitzetik adierazpen bakarra aipatukot. Luis Sanzok adibidez, belaunaldi arteko itun berri bat pentsatzen du, belaunaldi arteko itun eta elkarlan baten beharra dagoela. Haren iritsiz, akatza izango litzateke, pentsio publikoen auziari begirada sektorial batekin heltzea. Uste du babes sozial osoa erreformatzeko hausnarketa global bat egin beharko litzatekeela, eta bide guztiak aztertu beharko liratekeela gizartearen 2 arazo nagusiei aurre egiteko. Pentsio sistemaren bideragarritasunari eta gazteen bereizgarri den prekaritateari. Hori itun berri batez. Gero feminismoaren indarraz eta lankidetzaz, Begoña Perez Eranzuz, Nafarroko Unibertsitateko irakasleak, aliantzetarako aukerak ikusten ditu, ez? Esaten du, aliantzak gorri, berde eta morea deitzen dioten horrek, itun oso zentzuzko bat egiteko aukera emango liguke, indar sozial askoren artean, naiz eta behar izan eta egoera sozioekonomiko eta ideologiko ezberdinetan egon. Agenda sozial bat hitzartu ahalko litzateke, jendearen bizikalitatearen aldeko itunak adostu ahalko lirateke. Bueno, pintzeladak dira, ikusteko ze ideia jasotzen diren, ez? Eta gero, behar bada orain arte aipatu diren gai asko dira, epe luzera begirako neurriak edo konponbideak, baina pentsiodunen mugimenduak baditu gaur konpondu beharreko arazoak ere ez, eta batez ere pentsio apalen horiek konpensatzea eta handitzea. Eta Jose Agustin Arreta Jupenseko presidenteak horren inguruan esaten du, badago neke batez ere emaitzarik ez delako ikusten, 75 urte dituena zenbat urte gehiago biziko da, pentsioen arazoa erlojuaren kontrako arazo bat da. Soluzioak gaur behar ditugu, ez lau egun barru, urgentziazko kontu bat da. Orduan, hemen badaude gaurko eta etorkizunerako neurrien behar bat, ez?
Gero mugimenduaren, pentsiodunen mugimenduaren barruan dauden korrontez eta korrontez berdinez asko hitz egin da. Hor dauden adostasun, da desadostasunei buruz. Baina, bueno, denak bat egiten dute batasun hori eutzi behar zaiola, ez? Batasunak ez da nahi izan uniformetasuna, baina puntu batzuetan bentsat batasun hori eustea. Eta Eduardo García Elosua pentsiodunak eta Komisiones Obreraseko aholkulariak pixkat honela labur biltzen du ideia hori, ez? Esaten du, pena bat izango litzateke hausturaren bat gertatzea mugimenduan, pentsiodunen artean, zeren funtsean ados gaude pentsio sistema publikoaren defentsan. Zeina ez baita arazo ekonomiko bat, baizik eta aberastasunaren banaketaren arazo bat. Uste dut beharra dinako esfortzua egingo dela hausturarik ez izateko. Eta azkenik, soziologoek aipatzen dute, badituela indargune berezi batzuk eta kasuntan hegoaldeko pentsiodunen mugimendua sari dira, badituzela indargune berezi batzuk, ez da, 3 aipatzen dituzte. Nolabait, gobernuaren norabide aukeretan eragina izan dezaketenak. Lehenengoa izango litzateke indar ekonomikoa direla, ez, pentsiodunen kolektiboa, kontsumitzaileak diren neurrian eta biztanleriaren zati handi bat diren neurrian, hoien diru sarrerak txikitzeak azkenin eragina dakar ekonomian, beraz indar ekonomiko bat badira, hauteskunde indar bat ere badira, oraintxe esan dute ez dela talde homogeneo bat, talde heterogeneo da, baina bueno, alderdiak bai kontuan hartzeko kolektibo bat da, ez, jende asko da. Eta gero azkenek indar sozial bat ere badaukate, ez, presentzia sozial jarraitu handienetakoa momentuntan Hego Euskal Herrian daukana pentsiodunen kolektiboa da, eta lehen aipatzen duen legitimazio sozialaren indarra ere sustatzen dute. Orduan pixkat, hiru indargune hauek aipatzen dituzte. Eta, bueno, hasierara bueltatuta, hoxe, liburuan planteatzen dena da ikuspuntu oso panoramikoa, eta gurutzatutako eztabaida asko. Orain aurkezpen honetan aipatu ditudan gaietan ikusi duzuen bezala. Eta nire aldetik besterik ez, eskerrik asko. No. Bueno, aurkezpenaren bukaeran esan diot Joni hitza bera zela, baina orain hitza zuena da. Zoi moguzut, beraz zuen txanda da. Ikusten bezala bai. Bai. Bueno, igarri liteke liburuan kontzeptu asko daudela eta eztabaidarako gako asko daudela, tituluak dion bezala. Beraz, altxa eskua eta egin galderak, beldurri gabe. Jonek erantzungo ditu eta beste benik erantzungo ditu. Edo komentarioak besterik gabe. Bai. Itzaliak ez, itzaliak eman behar du. Zuek iruzkinak eta... Animatu, zin animatzen da. Zela animatu bitarten, nik galderatzen goet. Libura aipatzen duzu, egon litekela arrakala bat baita ere gazteak eta gazte pobretuak, horren dagoen ekonomia eredu bat da sustatzen, 8 euroko ekonomia eredu bat da sustatzen, soldatatan. Gare baten enpresa batezen martxan jartzen, ez balin batzuten enpresako sortzaileek bermatzen soldata duin bat, ez du negozio ematen, ez du abiatuko enpresa, baina orain ulergarria izan liteke gazte batzuk hasi berritan enpresa sortzea eta hiek bere buruari ezartzelako soldata bat, baina ez mundu osoan 500 edo 2000 pizzeri ditun kate batek patzea 800 euro, ez? Ekonomi bat da orain sortzen edo azkeneko urte hauetan, gainera justifikazio sozialarekin, hori dela, ez? Eta zu liburuan plantatzen duzu, gazten, kasuan ez gaztek ikusita 800 euro gastatzen dituzten gazteko, kobratzen dituzten, 800 euroko soldata gaten gaztek ikusita
1.480 euro, edo aktualizatuta liburuen zen 1.200 nekori, insolidariotzat jotzen dituzela, jo ditzaketela pensiodunak, privilegitutzat. Esan ez, horiek ja lan indute eta ja bere bizitzaren azkeneko. Torun, uste, eskatuko nitzuke argipen pixka bat horren inguruan, ez? Zer arriskoan liteken? Ez, liburuan aipatzen da hori, ez? Gazteen arteko frustrazioa edo nolabait, eta pentsiodunekin berbetan eurak aipatzen zuten jabetzen direla distantziamentu bat edo bazegoela, ez? Arrisko bat hor belaunaldi artekoa, eta zuk esaten duzun bezala, gazte askok, gazte langile askok, pixkat errezeloz begiratzeko, ez? Pentsiodunei, kasu askotan, soldata baino handiago zirelako pentsioak, edo eskatzen duten kopurua behar bada, beraien soldata baino handiago dela, ez? Eta bai, horri buruz liburuan hitz egiten da, frustrazioa egon daitekela gazteen artean, pentsiodunak ere jabetzen ziren horretaz, eurekin hitz egin dudanean, eta bai, hor, arriskoa dago igual desafekzioarena, ez? Hain zuzen, belaunaldi arteko solidaridadean oinarritzen da sistema bera, ez? Eta arriskoa dago desafekzioaren arriskoa dago. Naiz eta pentsiodunak haien esaten mobilizazioetan, eta haien adierazpenetan ez direla haientzako bakarrekari. Haien dela baita ere gazte horientzako, ez? Bai. Naiz eta gero kostatzen ez aiela gazte horiekin lotzea edo bi borrokak lotzea, ez? Bai, behar bada gaina gazteak urruti ikusten dute pentsioen kontu hau, ez? Bereiekin espaldi joa bezala. Eta gainera, arriskutsuena dena, gazte asko gila ontzat ematen dute pentsiorik ez dutela ukiko, edo ez dela iritsiko. Liburuan azaltzen duzu, beste puntu bat polilla da, azaltzen duzu, esplikatzen duzu, 1.080 euroko kopura nutik atata dauen. Hori da, Europako Karta Sozialen oinarritutako kopuru bat, ez da kopuru zehatz bat esaten, porzentaje batean oinarritzen da. Eta, Eduardo García Lausok esplikatzen du zelan Gipuzkoko GP-dako kalkulak egiten zela, orduan sortu zela 2015an zenbaki hori. Eta, gero ja, urrengo urtean, 2016an, Eusko Legebiltzarrean eta Nafarroko Parlamentuan sinadurak aurkeztu zituzten kopuru hori eskatzeko. Gero bertan berra gehatu zen. Hori da bataz besteko soldataren 160? Europako kartak zehazten du herrialde bateko bataz besteko soldataren 160 izan behar direla ingreso minimoak. Pentsio minimoa zehazki ez da aipatzen da dira diru sarrerak. Horregatik debatea da pentsio minimoa esote dan gutxieneko soldatarekin parekatu behar. Eta gero hori aktualizatuta gehiago litzateke? Gehiago izango litzateke. Eundalaro gehiari dire, baina uste liburan 1.200... Ez dakit horrein kopuru zehazta zein zen, baina gara urtetik urterari handitzen joango litzateke. Por pensiodunak gaurkotzeko eskara, uste, io dela 1.200 aipatzen zula liburan. Zuen txanda izaten zeitzen du. Zin animatzen duen. Bat zaudete pentsioduna, bat zaudete pensioen aldeko mobilizazioetan zabiltzatenak, beraz. Bai. Aipatu duzu Txilearen historia, kasua. Txilean izan nintzen, orain dela urte batzuk, eta pizka ezaudu, pizka gizarte hori. Nire galdera da, ea oraingo eztabaida sozialak, baina gutxi ezautu ditugune Txilen, ze ondorioak edo nolabaiteko izan duten Txile pentsioaren ereduan. Nire ustez ez da inbeste gaia, ez da inbeste eztabaida sozialak, dute ikutu hainbeste pentsioaren gaia, nagian zu informazio gehiago duzu, baina nik kapotik ikusita ez dut uste beste erainoko debatea dagoela puntu honetan bezik eta beste debatetan. Ea zu agian badakizu, informazio gehiago duzu, azaldezak egun izango litzatek galdera. Bai, nik liburuan jorratu duena da justo Txileko pentsioen egoera. Hor, eztabaida edo lehertu zen metroko sarrera sentimo batzuk garestitu zutelako, baina horren atzean babes sozialaren falta handi bat zegoen, ez bakarri pentsioena, orokorra baizik, privatizazio asko egon zirelako, eta pentsioena da debate horretan puntu bat, ez dakitzen batera arteko garrantzia izan duen, baina bai izan da puntu garrantzitsu bat, ez? Ez dakit Txileko egoera gaur egun zein dan, ez dakit horren beste
Zaten eta Txileko egoera, Txileko eredua eskuinatik ultraliberalak diren batzuk saldu dutela noeteko konkista interesgarria, pensioaren sostengarritasun aldetik, hori da kontzepzio oso ideologikoa eta garbi, hori oso nabarmenki ikusi da, eta ikusi dira politikari batzuk, adibidez, pentsatzen naiz Aznar, jendearekin, Txileko jendearekin eskuina, horiekin defenditzen duten eredu ekonomiko hori nabarmenki ikusi dira batzuetan, ezta? Nahi esan, debate hori hor dago, benetekin orainoko hori, borroka sozialak izan diran, orain dela gutxi Txilen, ea ikutu duten hori da galdera, hori da nire percepzio ez dakiten orainoko, ziur aski bai, baina ez dakit, haien ez dago bideratuta inbeste punto horretaraino, baizik eta beste desberdintasun sozialak orokorki hartuta, soldata bajuak, eta bar, eta korporazio batzuen irabaziak izugarri handiak, eta ultraliberalismo handia. Adibidez, Txilek gorantzen ez banaiz, okertzen ez banaiz, Giniren koefizientea ez da Hego Amerikaren altuena, Brasiliak altua dauka, nahiz eta altua izan, Txilekoa altua izan, ere. Osea, desberdinta sozial orokorra altua da, zentzurretan. Hori da, hori zagutu nuelako hori Txile garai batean, eta interes handia daukate herri honetan, estatu honetan, besterik gabez. Bai, hor behar bada interesgarria da, Txileko eredua munduko bankuak berak zabaldu zuela, ez? Beste herrialde batzuetara eredugarri bezala. Beste galderan bat? Harritu naiz, alargunen pensioa. Bai. Eta, gutxi gora bera, hemen alargunek izaten duten pensioa izaten da bere senarraren erdia. Eta azkeneko urtealdi honetan igoera bat egon da 160 ingurura. Entzun dizudanez, ez dakit agian igual okerrengo naiz, adierazi ez du baita ere Europan egoera ez dagoela ondo. Hango alargunak ere ez dutela bere senarraren pensio osoa jasotzen, baizik horrere murrizketa handiak daudela. Hala da, Europako beste lurraldeetan, beste estatuetan gauza berdinak gertatzen da hemen bezala. Europako alargunen pentsioi buruz ez dut hitzeien esan dudana da, Europan eredua orokorrean mistoa dela, eredu publikoa, liburuan adibidez aipatzen dira Erresuma Batua, Alemania, Herbehereak eta hor eredu publiko, pentsio publikoa geratzen da azken soldataren eren baten inguruan. Eta gainontzekoa pentsio publikoekin osatzen da. Kasu batzuetan 150-tik 180 arte igo daiteke, baina kasu gehienetan ez da asko igotzen 160 ingurura. Baina ez zehazki alargunen kasuan, baizik eta orokorrean pentsioak, eredu mistoak direlako. Señor. Badao liburuan aipatzen zuen beste puntu bat, ni pentsioi buruz, ni naiz irakurle bataz besteko bat, ez dakit ezer, faltatzen zitur urte jubilatzeko, eta ez dakit ezer ikasi. Liburu honetan ikasi, horretu izan dut Peti Laruz badela liburu, aiornatzeko bizkat nire informazioa pensioen inguruan. Aipatzen duzu datu bat oso politia dena, ez? Eta iten duzu proiekzio bat, dibortzioen gaineko proiekzio bat. Alegia, gaur egun, nik ez dut azalduko galderan, baina gaur egun pensio dunen arten dibortzio portzentaia bajua da, eta orduan bin arten osatzen dute bizitzeko moduko ekonomia bat, baina gero iten duzu gaurko dibortzioen proiekzio bat etorrizunera, eta hor monoparental edo... Bai, hor Begoña Pérez Eranzuz, Nafarroko Unibertsitateko irakasleak esplikatzen du
orokorrean emakumeek arrisku gehiago dutela. Gaur egun izaten du gehienak jubilatzen direnak oraindik eredu tradizionalekoak direla, ez? Dibortziatu gabeak eta gizonezkoaren soldata luze, kotizazio urte luzeekin, industriakoekin eta horrez dago arazorik, baina emakume dibortziatuek edo monoparentalak arrisku gehiago dakatela pentsio txikiagoekin geratzeko, besteak beste euren zaintza dela edo sektore feminizatutan lan egin da diru sarrera kotizazio txikiagoak izan dituztelako, arrisku dakatelako pentsio txikiagoekin geratzeko, ez. Orduan esaten du, arrisku hori dagoela gizartearen edo familia tradizionalaren individualizazioak eta lan merkatuaren prekarizazioak bereziki sektore feminizatuetan arrisku handiagoa jartzen duela batez ere emakumeengan. Hori esplikatzen du Begoñek. Emakumeekin nahiela, aipatzen dituzu baita ere, sandwich, amonak. Bai, hori da kontzeptu bat, sandwich belaunaldia edo sandwich amonak, esplikatzen dute soziologoek zelan gainkarga bat daukaten pentsiodun askok, ez? Bereziki emakumeek adinagatik ari direlako zaintzen beraien guraso nagusiak eta aldi berean beraien bilobak, ez? Eta orduan, horrek dakarren estresa, zama beraien bizitzetan. Bai. Zuen ditza da? Bai. Bueno, ikusi diat nahiko txukuna egin dekala liburua, baina uste diat eztabaida bat falta da, eta esango diat. A ber, pentsio sistema ez da aparte ekonomia sistema hartuta ez da, da zati bat, ezin da hitzegin pentsio sistemaren defizita. Agian izango da, sistema ekonomikaren defizita eta banaketaren da hori zergatik esaten dut, gure sistema ekonomikoa inposatutako gauza bat da. Demokratiko ez da aukeratu. Europako eta mundu osoko biztanleak botoa ematen hasi zirenerako hori ja inposatuta zegoen, hori onartuta zegoen aspalditik, duela 300 urte behar bada, ezta? Orduan, esan edat honekin, ez ditugu zalantzan jartzen gure sistema ekonomikoaren oinarri juridikoak, noski, ez dauka irtenbiderik. 8 banatu behar diran tokian, 6 biltzen badira, 6 euro biltzen badira, imposible da sostengarri bat bilatzea, absurdoa da. Osa, 3 gehiru, 6. Baina 3 gehiru, 8 ezin da. Orduan, orain COVID-19 sortu da debatea, ekonomia hau eredu bat da, baina ez funtsean zuzenena, da monetarizatutakoa. Eta orduan, hor ikusten dunik, zoritxarrez gizartean ere falta da debate hori, orain hasi dira. Euskal Herriko Unibertsitateko intelektual asko, soziologo asko, ekonomikari asko, hasi dira esaten, beste ekonomia batetara joan dugula, eta beste ekonomia batetara ez du ura zikindu behar bakarrik, baizik eta oinarri juridikoak aldatu egin behar direla. Gure oinarri juridikoak dituela urtek edo larun urte ez dakiat. Irautza industriala zenetik, eta gaur egunean hain aldatu dira gauzak, eta hori ez bada eztabaidatzen, noski, ez dauko irtenbiderik, ez lanaren soldatak, ez gazteriaren etorkizunak, eta bakarrik irabaziak horiek ziurtatuta daude. Bueno, pues Zondo. Beste bat? Bago eztabaida berri bat, azkeneko urte gutxitan plazatu den, eta da, roboten gaineko zergak. Lehen aipatuzu makina gutxiago, makinen bidez egiten dela. Bueno, badira alde batetik
ordenagailuetan oinarritutako enpresa, ekonomia handiek, batzuk ari dira oinarritzen ordenagailuetan, oso langile gutxirekin, baina baukat interesa ezautzeko zure iritzia hori gauzatuko den edo zerga hori ez, ari dira itzaiten azkeneko urte gutxitan, ez? Robotizazioan enten, roboten gaineko zergak. Bueno, liburuan gai hori ez da lantzen, baina horren arira nik uste dut bai interesgarria dela planteatzen dutena kotizazio soziala hain zuzen automatizazioaren arira oinarria zabaltzea, ez? Eta hor, enpresaren balio erantxebe kontuan hartzea, robotak dituzten enpresek langile gutxiagorekin, beste langizarte segurantzak diru gutxiago jasotzen dutelako. Zergapetu behar diren robotak, ez dakit. Baina bai kotizazio sozialaren oinarria zabaldu behar bada ez, ideia hona izan daiteke. Gero, bai. Oso interesgarria Martxelo katera duena. Badaude abotsak esaten dutela hori innovazioaren aurka joango litzatekeela hori nobaiteko zergapetzea hori robotak, no? Badaude abotsak horiek kontrakoak, abots ideologikoak noski, pero badaude horietakoak. Zabaltzeko bai, balio luketela, baina era berean nobaiteko innovazioaren aurka joango litzatekeela. Badaude abotsak hori interesgarria da gai hori, benetan. Beste bat, agarren bat. Lehen aipatu ditut soldata bajuak, ez? Daukat impresioa, gana martzetela sistema ekonomiko suizida batera, ez? Soldata bajuak, kotizazio bajuak, alde batetik, pensioak ez igotzeko asmoa. Pentsiodunen, zorionez, bizi kalitatez, pentsiodunen herritarren 25%, pentsiodunak izango dira, epe laburrean. Alde batetik, gasto sozial handixeago eskatzen duen jendea, osasun egorengatik, baina pentsio bajuak, beraz, soldata bajuak, kotizazio bajuak, gasto handiagoak piramideren goiko partean, iraunkorrago, denbora gehiago irenguten gastuak osasun atentzioengatik, eta bestelako atentzio sozialengatik, sensazioak handik, suizidioa garmatzatela, ez? Ez balin badao pentsiodunak, ez balin bakate pentsiodun bat, dedikatuko dute bere diru guztia bizirautea. Ez dute gastatuko, ez dute gastatzen, ez dago produktorik, ez da produktorik produzitzen, ez dago salmentarik, ez dago dendarik, ez dago zergarik, ez dago bezaik. Zenbakan batek zenbarko du, zulora di joan ekonomi sistema badela, denak guazela, ez bakarrik pentsiodunak, klasearen gan eragina sortuko duena, ez? Irupen haukat, sistema ekonomiko osoan eragingo dula. Bai, jasangarritasun soziala dago, ez? Azken batean fokoa jartzen dute sistemaren jasangarritasun ekonomikoa, baina jasangarritasun soziala dago jokoan berez, eta horregatik aipatzen dute pentsiodunen kolektiboak bai dakarren indargunetako badala, indargune ekonomikoa, ez? Kontsumitzailea diren neurrian badakatela eragiteko gaitasun hori, ez? Gehiago? Nik gai honek joko asko ematen du eta uste dute berean eta asko begiratzen dugu ikuspegi sozial batetik, ezta? Eta uste dut badaukagula hor galga bat ez diguna uzten ulertzen gaia bere osotasunean. Eta da nola bat ere, Martxelok aipatzen zuen, suizidioaren irudi hori, hor bada zera bat, harri handi bat, ego Euskal Herritik begiratuta bintzat ez garelako gai, imaginatzeko, frankismoak utzi digun legatu hau, beste era bateko izan daitekeela guk eskutan hartzen badugu. Nik uste badagoela gogoeta sozial bat eta ez dagoela herri gogoeta bat. Gure kasuan zergatik gaur egun orain bertan, eta COVID-ak eragingo duen langabezian gertatuko da, lana utziko dut, 55 urterekin lana utziko duten gehienak familia zaintzeko emakumeak izango dira, gaur oraindik, datorren astean. Emakumeak izango dira. Zergatik gaur egun oraindikan udalerri txikienetan, baserri girokoetan, euskaldunenetan, pensio apalenak egon arren laguntza gutxien eskatzen da, bai diru sarrera bermatzekoak eta halakoak.
Eta hor jarretzakegu, hainbat adibide. Beraz, ni uste hemen badat horrela, frankismoaren, patriarkalismotik datorren kultura politiko bat, ezarrita dagoena eta sartuta dagoena baruraino, bai pensioen antolaketa sisteman, baina ez bakarrik horretan. Gure egitura demografikoaren ezaugarrietan, gure egitura lurralde egituraren ezaugarrietan, eta bar, eta kudeatzen ari garela gaia, esan dezagun alderdi bakar batetik, eta da nolabait ere nola bermatzen diren eskubide horiek eta eztabaida horretara ekartzen dugu. Nik uste dut horrekin batera ezinbestekoa dela ere historiaren revisio bat egitea, herri moduan egitea, ulertzeko nolabait ere zer nolako galgak bizitzen ari garen, nahi baduzu menperatu gintunetik, 36 gerozti sufritzen ari gara, sufritzen ari gara ere haren pensio politika, haren politika demografikoa, haren politika ekonomikoa, inkluso gaur egungo industrializazioaren ezaugarriak Euskal Herrian. Nik uste dut begiratu behar zaiola ere iraganari herri begi batekin, begirada batekin, ez da? Bueno, bortxutzikot. Horrengo liburu batean. Besterik? Ematen duzu beste datu bat, liburuan, esaten zu, Euskal Herriko langileek indako kotizazioen diruarekin pensioak bukatuko liratekela, pensiontzako dirua bukatuko litzatekela irailaren 23an. 22an, nolako zazizatu zu. Azaldu pixkat konzeptu hori. Hori zen kalkulo bat, txosten bat, Frantziako txosten bat, kalkulo egiten herrialde bakoitzak dakarren ingresuekin noiz agortuko litzateken edo ez. Okorrespanago Frantzian urtea igarotze zen eta egon batzuk sobratzen ziren. Espainian, orain txestakat datu egolzuk, ni baino fresko godakazu buruan. Euskal Herri, irailaren 23an. Irailaren 23an agortuko litzateke dirua, ez, gaur egungo sistemarekin. Eta uste dut Espainian atzerago, urriaren 12an edo gaina ez dakit ez ote zen. Baina bere liburutik hartatzen da, aholku bat oso interesantea, jubilazio nun bizi, eta da Nafarroan, zen Nafarroan bukatzen da azaroaren 4an. Bai, diru zarrera gehiago. Beraz, Euskal Herrin bukatzen da dirua pentsio gorritzeko irailaren 23an. Nafarroan, aparte, horretik ibiliko dira horren beste bandera Nafarrakin, dalako igual izango horrek enesai bat, esaten du berak liburuan azaroan 4an, eta pensatu nun ni gainean Naparren semea naiz, ez da leku txarra igual erretiro bizitzeko. Gutxienez, 1000 bete gehiago kobratuko nuke egora larri baten. Bueno, ni bukatzen naiz ezki txisteak, Beste galderan bat, beste irakizunen bat, beste kezkan bat. Lehen esan dizuet, netzako libura izan da mehategi bat, bere probak behiratzen hasi ginenean, da ni deskubritu nituen gauza asko, begiarren nuzkanak eta sekulan ikusi gabeko, lehen aipatu dugun feminizazioarena, feminizazioa baina gero iten zuen dibortzion proiektzio horiz. Jente gehiago iritsiko da dibortziatuta, orain baino gehiago eta orduan persona bakarreko unitate familiar egongo dira ez. Eta gaina emakumeen kasuan, bataz besteko pensio bajoa delako. Eta eritzaiten, olako asko daude liburuan, oso bolia. Beraz, nire gomendio da liburua irakurtzea, erostea eta irakurtzea, euski. Libura ina dago, beradinean Euskal Herriko pensio ez gehien dakien egileak indu, ez dut uste beradineko inorengo direk Euskal Herrin pensio buruz horren beste jakingo dunik. Beraz, eskerrik asko joan indako lan mardulangatik, eta erradeziokoen partetik aldera bat. Esentzian dago, da, noiz bueltatuko zen rotaziora. Urrengo baten. Urrengo baten? Bueno, eskerrik asko, eta hori zaten guzti. Barkatu, aztu zaite esatea, urrengo liburua, Alekaren 10. Han bukaran dagoen Iñaki Petxarroman ari dela jalantzen, aldaketa edo krisi kinka klimatikoaren inguruko izango da. Baina hori udazkenean.